Bueno, egunon, eskerrak etortzearen eta, prinsipioz, mengaude Arantzolkari eta nineu, eta batik euskeraz da bestik erdera zeingo dugu. Eta, alde batetik esateko da, Bizkaiko Foru Aldundiak aurkeztutako aurrekontu, hau da, 2016ko aurrekontuei behintzat osoko zuzenketa aurkeztuko digula. Egia esan, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSek osaturiko Bizkaiko Foru Gobernuak aurkeztu dute ja 2016ko aurrekontuak, eta guk aztertu ondoren, bai izaten duguna da, norabideen aspalditik ekarritako norabide horreri eusten diotela, eta hain justu horrek izan diela, langabezia, pobrezia eta haustura sozial lagundu izan duten politikak ez, eta horrei jarraitzen dutela. Euskal Herria Bilduren kideok errementeriak aurkeztu zuten leloa hori Bizkaia guazen, horrei lotuta esaten duguna da benetan guazen, baina nora, ez? Azken finean aurrekontu hauekin argi daukagu gauzak ez direla aldatzen. Baita ere, ikusten dugu eta kezkatuta, Jose Luis Bilbao berak aurkeztutako aurrekontuak lehen, eta orain PS laguntza errementeriak aurkezten duten aurrekontuak, berdin-berdina diela. Eta ez dagoela aldaketarik. Eta baita esan behar da, aldaketa politikoik ez dagoenez, ez dugula ikusten aukera handiri behintzak gauzak aldatzeko. Horretik esan dugu norabidena. Ondoko grafiko hauetan, hemen agertzen dian grafiko hauetan, argi ikusten da, 2015 zein 2016ko aurrekontuak izan, gazta, gazta sistema hau erudi hau behintzat bardina da. Beraz, ez dugu ikusten, PSren eskua non dagoen, aldaketan foru gobernu berri honetan. Aldundiek berrantolatu bai eginda, bai hori ikusten dugu, eta gaztuak alandabe berdin banatzen dira. Bai gauza bat bereizten da, kargu gehiago daudela, kargu berri gehiago daudela, 4 aholkulari eta 4 zuzendari, eta guztira hori suposatzen duela 110.000 euro gehiago. Gero, konparaketa bat, aurrekontu eta konparaketa bat egin ondoren, hau da, negargarri egiten zaiguna da, RGI kobrateko baldintzak betetzen ez dutenetzako 1,4 milioi bideratzen dela, iazko kopuru bera, eta aldiz, goikarguentzako 5,16 milioi. Rementeriaren berbetan, 2016ko aurrekontutan egunero gastatuko da 1,4 milioi inbertituko da pertsonengan. Guk egia esan, pentsatuko bizkaitar guztietan ez dela sentituko hori. Ze gizarte bazterketari aurre egiteko eta berdintasun politikarako eta erasoz aurka borrokatzeko eskaintzen dena, inbertiko dana, bata bestean dana batuta da 80.000 euro. Hoi da inbertsio egingoena, baina okerrena da, kopurua, lehen aipatutako kopuru horren gehiengoa, eskainiko dela gizarte zerbitzuen inbertitzeko. Eta injustu esango da, gizarte zerbitzuak enpresak egiten dauena kanpoko enpresantzako bideratuta. Beraz, hau ez da gizarte zerbitzu guk eskatzen duguna, pentsatu dugulakon publikazio bat egon behar dela, zerbitzu publiko bat egon behar dela indartsua. Baina ez dugu bakarrik gastuetaz berbehingo. Baita ere, zarrei buruz, pentsatu dugu justu dela berbeitea. Hauten ikusi dugun modura, aurre ikuspenak ez dira izan errealistak, eta horren berri guztio daukagu. Baina 2016ko eginiko aurre ikuspena bere uste dugu ez dira realistak. Izan ere, aurtengoak ikusita datorren urterako 7,2 goera proposatzen da. Inork ezin du hori sinestu. Eta bigarrena, zerga politika ere ez da justua. Horretan beti egiten dugu, azpimarratzen dugu, esaten dugu hori aldatu behar duela, eta oraindik argi izan behar dugu lan errenta, kapital errente baino 13 bider gehiago suposatzen dutela. Horreitik eta aurrekontutan duten eraginagaitik Euskal Herria Bilduk ezigitzen duena da zerga politika sakonki aldatzea. Azken finean gehien duenak dagokiona ordaindu dezan eta soberanotasun fiskala lortzeko. Udal finantzazio hori hobetzat horretan erreparatuta ikusten duguna da ez dela nekua. Aurrekontuen igoera izan badan, edo badan be, 2,6koa, udalentzako dagokion igoera 1,4koa besterik ez dalako. Gure zerga guztien 11 bakarrik zuzentzen baitira udalei.
Horrez gain, gizarte kutxa, gizarte politikak eroateko kutxa horretan sartzen den dirua, aurten 1,8 milioi gutxiago aurreikusten da, 10% gutxiago. Aurrekontu horretik esaten dugu ez dutela erantzuten bizkaitarrak daukagun beharrezan nahi. Krisia ekarri gaituzten politika berberetan jausten garalako behin eta berriro. Bere utzunen nabarmeneteko bat aparte, bada parte hartzea. Gogatuko zue aurten izar modura, idei izar modura esatezan dela, eta behintzat horrela presentatu zen, parte hartzea bultzatuko zala. Eta gaur egunen parte hartze hori, azken finean mugatu da alegazioetan geratu da. Eta gana oztopo pilo bat egon dira bultzatzeko. Guke hori beranzazoien eta proposatu genduen hori bermatu behar zala, eta landa guztibez PNV eta PS bat eginda atzera bota zuten gure proposamena. Beraz, bizkaitarrak parte hartzea bai egin baduten, dana esan da alegazioak, eta borondatea bai egin jauna erakutsi. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSek, alandabe esan beharra daukagun ebiak, alegazioak eta proposamenen bidea be oztopatu egin dutela. Publizitate handirik ez dago, guztiok gara kontziente horretaz, Aldundia web-orrian informazioa ez dago, eta informazioa topateko benetan zailtasun pila bat egon dira. Hala ere, herritarrak eta gizarte eragileak alegazio batzuk aurkeztu dute, eta geratu da, zailtasunen ganetik euren borondatea hor dagoela, eta euren aldarrikapena bai. Euskal Herria Bilduk alternatibak ere planteatzen ditu zuzenketa partzialan bitartez, eta ardaz bitan gehien bat nagusituta. Bat, bestelako politikak egitea posible dela nabarmentzeko, eta bigarrena, aipatutako herritarrek aurkeztutako alegazio guztiak kontuan izango dugulakon, eta baita bideratuko duguzalakon batzordetara. Azken finean eztabaidatzeko eta handik konklusio batzuk ateratzeko. Eta zuzenketa partzialak, zuzenketa partzial module horiek gure alternatibak marraztuko dituzte. Gizarte politiketan aurrekontua handituz, enplegu politiketan enplegu publikoaren aldeko apostua eginez, ingurumen eta natura baliabideetako kudeaketa bultzatuz, eskualdetako garapenean eskualde bakoitzaren izaera kontuan hartuta, garraioan beste mugikortasun eredu bat bultzatuta, hau da garraio publikoaren mesedetan, eta privatizazioak eginez eta zerbitzu publikoen alde eginez. Labur bilduz, egon badago alternatiba, da beste politika bat egiteko modu epe badaude. Diruz sarrera gehiago lortzeko guk esaten dugu beti eta mantentzen dugu zerga politika aldatu beharra dagoela. Ze horrez gain badaukagu diruen behar izana, azken finean herritarra duten behar izanari erantzuteko, eta hori da gure premia bat. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSek osatzen duten foru gobernuak horretako borondaterik baduten ez dakigu, eta hori da gure kezka. Orain arte ikusitakoen arabera, guk ez dugu behintzat ikusi ezer aldatu denik, eta azalpenak emon duguz. Hala ere, Euskal Herria Bilduk ez dugu etxiko gure ustez badaolako aurrekontu hobeak lortzeko aukerak, eta horretan jarraituko dugu. Eskerrik asko.